Zean aspertuta zaude? Ez daukazu plastilinarik? Ez daukazu ere ez buztinik? Lasai, nik badaukate bazpena. Gatz pasta. Behar duguna izango da irine, gatza eta ura. Lehenengo eta behin, gatza eta irina nahastuko ditugu. Jarraian, ura botako diogu. Horrela daukagunean gutxi gorabehera, eskuekin mugitzeko momentua ailegatu da. Badaukagu gure masa eginda. Plastilinaren antxandia dauka baietz. Orain, horrela utzi dezakegu edo beste bi aukera ditugu. Pasta bukatzean bi aukera ditugu. Alde batetik txuria ustea eta hau gogortzen denean pintzelarekin margostea, hori da nik egingo dudana, eta beste aukera bat da momentu honetan elikagaien kolorantea erabili pastari kolore bat emateko. Behin masa txuria daukagunean edo behin kolorantearekin margostu dugunean, ailegatzen da amasatzeko momentua eta formak emateko momentua. Aukera asko daude, adibidez plastikozko animaliak edo dinosaurioak erabili eta masan jarri, horrela fosilak sortuko genituzke. Edo eskuekin itxuraren bat edo eskulturaren bat sortu. Edo, beste aukera bat izango da, galletak mosteko tramankulu horiek erabiltzen.
behin gure sorkuntzak egin dauden, berriro bi aukera ditugu. Lehenengo kasuan izango da, gure eskultura horiek denbora batez egun batzuetan utzi leku batean lehortzen. Eta bigarren aukera, pizkat bizkorragoa izango da labean sartzea. Hauxe nik egingo dut. Gaurkoz bukatu dugu. Hauxe izan da, egun honetako tailerra. Mesedez gogoratu eporriaren bidez mezuak bidali. Agur!